Eta zuk eguzkine euskeraz beti indozu? Kolegioan ez, dan erderaz. Dan erderaz. Ja, azkenengo urteak, ja, ekin dugun asignatura bat, euskerakoa. Baina ez babere dan erderaz. Da, kolegioan be erderaz. Ez dut zitzen nire mojakiten euskeraz, Eta gero kolegioko lagunekaz eta... Patioan, igual batzuek ean bezorrontzan ba, igual euskeraz gure artean apur bat, baina zei etortzen mojea, En castellan... Eta gero ostean, aldatu dozue gero, edo ja erderaz kolegioan ezetu dozu zenakaz, ja segidu dozu erderaz eiten. Erderaz da euskeraz, segundo gaz. Segundo gaz toketan desaren, batzuek erderaz eta beste batzuk euskeraz. Eta ondo ikusite egoten zan, euskera zeitea edo ez? Kolegioan ez, Kolegioan dana erderaz. Eta kanpoan? Kanpoan hemen herrien ondo, baina hementik kanpora be euskera gitxintzitze zan, Oin gehiago, baina ni 6 urtegaz, 7 urtegaz, 8 urtegaz igual bibila joan, da matan iba igual euskeraz dendatan, baina jentea dana erderaz. Da ino sentidu dozu holan txartu ikusite edo... Bai, hementik kanpora bai.